Leno, lasaixio, bizi zinala, bueno, en fin, oendala amar urteko 800 euro, gehiago izango zian, oengo 800 euro baino, ez da? Bete, bete. Nabaritz ez zure eguneroko zerrotan. Segon, sí. Lagunak badituzu gaizki daudenak, zu baino kerro daudenak. Eo eta. Ni deu momentun ez nago eski momentuz. Vale, o sea, que zure preocupazioa da pixka bat, zehose extra, bale, toro... Pixka geixio jatzia, pixka bare, ni nere zer, nere semia istripu baten hiltzen, eta, bueno, erreinare ba nahiko ondo da, eta alabatare bai, niko jenkezkaik ez dakat. Momentun, zer bai gauza txarra ez baldin bada gertatzen, ba ez dakat. Nahiko txarra gertatu zen, istripu zeltzen semia, iru umetxek egin gertatu zen, erreina, eta... Baina, bueno, badi joaz aurria eta beti dago, kezka, gero. Ni neu hain, ez atezu, ni bizitzez bakarrik bizi nahi zitzian. Baina alabak ene unero egoten ez, beha bertan inguru bizi da, erren ere bertan bizi da. Oen gaurri hori behar, ze gertatuko zan, ez dakit, ez dakit ze gertatu lehiken. Ez dakit. Zure gizonak irabazizuna, zure lanai eskerre bazan, etxian. Baina, nik itxian, nik erun ez errekobratzen, nik hori ez. Nik etxian lan egiten nun, da ez unez errezatzen. Karo etxeko lan egiten ditu, hori bai, besteik ez. Eta nire gildetun izan, bago, haren kobratzen zunan, araberan, haren tanto porzintu, oke? Hoi ez alda, pixka bat injustua, aldrebes izan baliz? Bai, baino. Zui gabea bizigatu? Bai, baino, izan baliz baino. Hori, areko zuak ingen ditu gozan. Esperto ingo zea beti segitzen da, nik esatizut, nik... Ni gutxi junaiz, baina gaur ezin nuen jun, eta atzore, baina nahi irutxe zat alpertzuk izango gala, ojala ateatzia zerbait, baina zaila izango, ojala, baina oso zea dao, hori bai, jendiako gor dao, eta baleik, akaso zerbait ateatzia, da ojala, ateatko baletxak.